Kaixo, azkenean heldu da eguna, heldu da unea jendea entzuteko, Euskaraldia eta Euskararen eguna zuok guztiokin ospatzeko, kanpoan eguraldi txarra badauen be, gaur egun ederra da. Eta zergaitik, EH1K bagara entzuten ari zarelako. Hasi eta ahaztu baino lehen, proiektu honen atzean dago besteak beste ODS irratia. ODS irratia EHU barruan sortu zen, unibertsitatea jasangarritasunerantz hurbiltzeko baliabide dinamiko gisa. Elkar ulertzeko gizartea eraldatzearekin konprometitua dauden ikasle, irakasle, AZP eta zenbat gizarte erakundek osatzen duten irrati komunitario bat da. Ze paper du Euskarak kanpusean ematen diren harremanetan? Harreman erasoa dugu Euskararekin, lagaditzagun aurreritziak alde batera eta goazen ulertzera zeintzuk diren gure eta gainontzekoen hizkuntzaren erabilera baldintzatzen dituzten arrazoiak. Elkar entzun eta ulertu dezagun. Eta besterik gabe, eman diezaiogun hasiera podcastari, maienguru ederra dugu prestatuta eta. Ehunka bagara, Jon Kasek eta Amaia Arostegik kidatutako bideopodcast bat. Bizkaiko kampusean ditugun esperientzia eta hizkuntza ohitura anitzak ezagutzeko, maienguru ederra sortu dugu hemen, eta zuen baimenarekin banan-banan aurkeztuko zaituzte, udalekutako lehen eguna bezala. Eta, erantzun behar didazue, zein den zuek Euskararekin duzuen harremana. Kontatuko diguzue, bai zuen bizitzan, bai Bizkaiko kampusean, konkretuki Euskararekin izan duzuen harremana. Eta, Álvaro, zurekin hasiko gara? Mila esker. Esan behar dut, galdera ona dela. Adibidez, ni esango nuke, daukadan Euskara artifiziala dela. Azkenean bakarrik erabiltzen dudalako edo lehen ikastetxean eta orain bakarrik unibertsitatean. Baina hortik kanpo, sozialki egoten bagara kafe bat hartzen, esango nizuke, gazteleraz itxengo genukera. Interesgarria, zure ikuspuntua, eta esan dugu ikaslea, bai. Eta Erika, irakaslea. Bai, ni hemengo irakaslea naiz, otsailean egingo ditut 2 urte hemen. Egon naiz Madrilen bizitzen, orduan nik euskara hitz egin dut 18 urte bete arte, eta gero ja hemen ikasi nuen gaztelaniaz, lizentziatura, eta gero Madrilera joan nintzen, orduan ja galdut, eta gainera ez da nire ama hizkuntza. Nire aitit eta mama etorkinak dira, eta haiek ere portugesen eta gaztelaniaz hitz egiten zuten, orduan ezinezkoa zen niretzean euskara hitz egitea. Misa asko, hizkuntza asko, Bai. eta Leireren egoera desberdina. Bai, erabat. Nik Gipuzkoarra naiz, orduan nik betidanik iten izan dut euskeraz, bai etxen, eskolan, launekin, familiekin, nire inguru guztin beti euskeraz bizi izan du naiz, eta hala jarraitzen dut, baina egia da Bilboa etorritakon aldaketan abari nota nola. Eta azkenik, mai honetan ere badugu Fernando, beraz da, ez ikaslea, ez irakaslea, zuzer zara? Nina arotza, kampuseko mantetxe zerbitzuko arotzaraz. Eta nik garnekekoa naz, eta beti nik jota euskeraz, amagaz beti jota euskeraz, inoz betoten jerderaz. Eta hemen unibertsitatean, itxe gaut euskeraz, aldoten beste. Eta lankideekaz, bai. Horrek depende, zuke ezagutzen badazu persona bat euskeraz, beti urtetan zaitu euskeraz. Baina erdera itxe bazu lehenengo bider, erdera urtetan zu. Ez dakitxe erraitik, baina hori zer ikusia deko. Begire, hasi dira lehenengo gaiak ateratzen, hasi gara pizkanaka ezagutzen, baina gara gardoa eta kalimotzoa atera baino lehen. Prestatu dugun bideo labur bat ikusiko dugu, Amaia Arostegi Bizkaiko kampusean zehar ibili da, eta euskararen erabilera eta ohiturekin lotutako galderatzu batzuk egin dizkio jendeari. Nola remantzen da jendea euskararekin Bizkaiko kampusean? Euskaraz aritzen diren martziano batzuk dira, ala uste baino gehiago gara. Zer mugatzen gaitu? Zeintzuk dira gure aurreiritziak? Zerk ematen digu konfiantzaz? Bizkaiko kampusera etorri gara jendearen laguntzaz galdera hauek erantzuteko. Goazen? Irakaslekaz beti euskaraz. Ideekaz batzuetan zailagoa da. Batzuetan gaztelaniaz eta beste batzuetan euskaraz. Eta zerren arabera aukeratzen duzu euskera ala gaztelera lehen hitza bezala? Batzuetan ikusten bat nonor euskaraz ari dela berbetan, ni euskaraz jarraitzen dut. Baina gaztelaniaz ari badira, adibidez, askoz bezaiago egiten zait euskaraz hastea gaztelaniaz baino. Kosten bat igual norbait adibidez ondarrukoa dela eta kostatzen zaiola euskaraz jarraitzen dut. 180 hemen erderaz etxau. Bakoitzaren jatorriaren arabera. Euskara dakibenei preste egoteko euskara ikasten ari direnak entzuteko. Batxillerrekin konparatuta hemen euskara gehiago egiten da. Depende nondik batzen zaren, baina nik uste gehiago dela gazteleraz, bai. Gaztelania. Bai, gaztelania. Nire ustez aginan euskara formalagoa ikusten dugulako. Esango genuke ez dagoela hitzik informalik edo. Ez, nik uste bat dauzela hitzek. Akabuen
danatariko modun, hizkuntza gehiago da eta bada ezberdak, euskaraz hiteko danekaz. Sorte handia dakogu euskaraz hitz egiteko eta euskara jakiteko. Nire ustez barrutik atera bar zaizu. Euskalduna sentitzen bazara, euskaraz egingo duzu. Euskara azken batean hemen bizitzeko ezinbestekoa da. Beste batzuek landu genuen, nik ez nuen egiten, da orain egiten dut, eta zoriontsu bizi naiz. Eta noiz sentitu duzu talderen batean euskaraz ala gazteleraz aritzeko presio edo behar hori? Nire kuadrian adibidez pixkat bait, zeren ez dira oso euskaltzaliak. Bai, kuadria batzutan sentitu dut, batzuk euskaraz ditzen dabela eta bestatuk ez, orduan euskara jotzia gehiago kostatzen dara. Joera egin behar duzu euskaraz hitz egitea. Nik euskaraz etxeko ez, erderaz bai igual. Nire amari bai gertatu zaio, bere ingurunean zeuden pertsonak euskaraz hitz egiten zutela eta esan dit, noiz behinka esan dit, eske txikia sentitzen naiz eta nik esaten diot, ni naukazu, egin irekin berbat. Fakultatean behintzat euskara gaientzen dela, edo behintzat ia denbora guztien entzuten dudala. Realitate linguistikoa Bilbo handian edo behintzat gehienak jotzen dute erderara. Arazo gutxiago dugunok hori kontuan hartu behar dugu eta ez barregin, norbaitek txartez erabiltzen badu ergatiba, ez barregin eta pedagogikoak izan. Danok egiten dugu askotan txarto, hemen ez da hain erresa, ni alegintzen naiz. Nik egiten duten askotan da, WhatsAppeko taldean, igual mesua jartzen dugunean, beti euskaraz bieltzen dut, aber jentia animetan da, nozen behinka batematek erantzuten dago euskeraz, baina ez da oso erraza. Nik bereziki eskatzen dudana da, nik eratzen dudan hizkuntzan hitz egiteko aukera. Orduan nik ez dut inor behartu nahi euskaraz egin diezadan, baina ez du nahi inok ni behartze orderaz egitera. Orduan zer eskatzen diadan guztiei, ulertu dezaten. Ulertzeko gai izan daitezen, horrela eurek egingo duten nahi duten hizkuntza, baina nik egingo du nahi dudan hizkuntzan. Eta gainera, euskara ganoraz jakitea, iruditzen zait. Euskara maila jaso bat izatea. Profesionalon bat izateko. Bereziki publikoaren aurrean eta dauden jendeak euskaraz jakitea mundu guztiari erantzun ahal izateko. Liburutegian oso garrantzitsua. Ikasleekin, irakasleekin ari gara harremanetan eta bai. Euskarazko taldeetan ematen dut azkenengo 10 urteetan eta asko entzuten dut gaztelera ikasleen artean. Kultura aldaketa. Eske gakoa niretzako hori da. Lehenengo mailako ikasleak datoz. Lehenengo maila batera, jendea ezagutzen ez duten maila batera. Hori baino horrezagorik hizkuntza ohiturak aldatzeko eta lehenengo harreman hori euskeraz gauzatzeko ez dago. Nik uste dut hori batez ere burua da ireki behar dela, mentalitatea ireki hori asko kostatzen da. Hizkuntza ohitura ezberdinak, euskalki eta hizkera anitzak denetarik entzuteko aukera izan dugu. Pen handia haien euskera zela eta lotxaz ez esan digutenak. Jarraitu beharralko dugu mugak botatzen. Bueno, ze iruditu zaizue, entzun dugu hasi gara ja berbetan gure artean, bideoa ikusten dugun bitartean. Uste dut egia dela. Osea, ez hemen Leioako kampusean ez dutela entzuten euskara klasetik kanpo. Nik ikusten dudana da, irakasle bezala, ikusten dudana da, euskarazko klaseetan gertatzen dana da, bi talde sortzen direla. Batzuk haien artean gaztelaniaz hitz egiten dutenak eta beste batzuk haien artean euskaraz hitz egiten dutenak. Eta batzuk ateratzen dira klasetik eta zuri hitz egiten dizute gaztelaniaz, naiz eta euskarazko irakaslea izan da haiekin. Adibidez, aipatu da Euskal Herrian ez dagoela euskaraz 100% aritzeko bermerik. Hala dala uste duzue? Bai. Nik entzu diot emakume bat izaten gakoa dela ohitura aldaketa, baina ez da inerreza, nik uste dut. Ze ohitura aldaketa bai, baina euskara ikasteko tresna asko dagoz hemen, baina erabilera bultzatzeko tresna askorik ez dakit. Igual tresna gehiago erabilera bultzatzeko ez dakit, ez da izango arreza, baina... Bueno, niri gertatzen zaidana da, euskarazko klasetan nik beti galdetzen dut, denok badakite gaztelaniaz, batzutan badaude Frantziako edo alako pertsonek eta bakarrik dakite euskaraz eta frantsesez ere daukagu alako ikasleak. Eta errekurtsoak bilatzea euskaraz, batzutan publizitateko errekurtsoak bilatzea bakarrik euskaraz, erabat zaila da. Ez Leire, zure kasuan, zure harremana beti izan da euskaraz, gero unibertsitatera etortzean, hori aldatu da edo... Bai, ni txikitatik lehen esan eta aurkezpenen ez. Ni beti bizi izan naizela eta bizi naiz euskaraz, alde guztietan etxen, eskolan, launekin, hemen Bilboko ikasle pixun, eta honea etorri nintzenen lehenengo mailan izan zen txoke handi bat. Ze gukelan lehenengo mailan ginen Euskal Adarren ikasten dugu, eta hasieran ginen kasi 100 ikasle, eta 100-etik, ez dakit, erdik baino gehiago, klasetik kanpo erderaz. Eta klasen bertan haien artean harremantzeko baita. Eta pena da. Azkenen euskara gure altxor badan ikuste. Eta zain duen barrat egia da, oitxurak aldatzea zaila dela.
baina lortu deken ikuste, daran arten. Jatorria, aipatu dugu, jatorriak eragina dauka euskararen erabileran? Nabaritzen da agian Bizkaiko ezkerraldeko guneko jendeara gaztelera egiten duela eta ez euskaraz. Nik uste dut ez dela hainbeste jatorria gure erosotasuna edo gure sentipena bezala. Guk egiten badugu edo saiatzen bagara naiz eta erori eta gero saiatu, hori da gure jarrera, gure aktitudea jarraitzeko. Azken batean, zuk ikasten duzu eta ez baduzu erabiltzen, galtzen duzu. Niri gertatu zait hori, nik galdu dut pilo, nik 18 urtekin hitz egiten nuen hobeto euskaraz, gaztelainaz baino, eta esan nuen, unibertsitatea egingo dut gaztelaina idazteko hobeto. Eta azken batean ja hori zen trampa. Aurkitu duzuen noizbait zuen burua egoeraren batean non hizkuntzak deseroso sentiarazi zaituen? Nahi zoritxarrez, gelako launek danak daki euskeraz, lehen esan bezala Euskal Adarreko gehalako, baina oiturak gehienanak die erdera jotzea. Orduan, naizta izan 3 pertsonako launtalde bat eta danok jakin euskeraz, esan bezala, batek bakarrik erderaz seguru lasaiago hitz baldin badu, guk erdera jotzen dugu. Eta nik uste horren aurren, oitura aldaketaz gain behar dela jarrera aldaketa bat. Baina jarrera aldaketa bai euskal hiztunena eta bai erdera hitzeia gehiago jotzen duenana. Esan nahi dut, erderaz hitz egiten duenak batzutan igual esango du, igual nire ingurun ez da baina hor euskaraz hitz egiteko aukera emateiteniko, ez dakitze, igual bai egia da, zure ingurun ez da baina hor euskaraz hitz egiteko aukera aukazunik, baina kanposen bai euskara darrentzare dana daki euskaraz hitz egiten. Eta bestaldetik baita, euskal hiztunek gehanak, euskaraz segurugo hitz egiten deunak, nik uste bai behar duela pixkat metxa luztau, esan nahi dut. Lasai utzi beste hitz egiten, azaltzen, konta nahi dona azaltzen, zuzentzen, gaizki esaten baldin badu, baina zuzentzeko asmoi ez teia izan beste gaizki usteko, gaizki sentiarazteko, o barregarri usteko. Baizik eta eakusteko, urrengon hobeto egiteko eta abar, baina inoiz ez gutxi esteko. Begira, eta interesgarria jaso ditugu zuen bizipenen inguruan, eta orain ia sartu dugu ja unibertsitateak oazioan, baina datu batzuk emango ditugu, EHUko Euskara Errektoretzatik jaso ditugu, eta horiekin laburpen txiki bat sortu dugu. Jakin nahi alduzu zer egin den unibertsitatetik euskararen sustapenaren alde azken urte hauetan? Adi hurrengo grafikoetara. Unibertsitatean lehen aldiz matrikulatzen direnen artean, euskarazko matrikula egiten dutenak ageri dira grafiko honetan. EAE eta Nafarroako erkidego autonomotik datozenak hartu dira kontuan. Ikusi dezakezuenez, urteetan zehar gorantza egin duen datua izan da. Aurreko urtean 161,1 egin zuen lehenengo mailako matrikula euskaraz. Grafiko honek, euskarazko graduetan derrigorrezkoak diren ikasgaien artean euskaraz eskaintzen direnak aurkezten ditu. 1989-2000 ikasturtean 149 ziren, eta aurreko urtean 189 izatera heldu ziren. 2017tik hona, 23 derrigorrizko irakasgai euskaldundu dira. Euskara eskakizuna duten irakasle ikertzaile plazen proportzioa 166koa da gaur egun. Grafikoan datu honek azken urteetan izan duen bilakaera azaltzen da. Grafiko honek euskaraz egiten diren tesi kopurua aurkezten ditu. 2019-2020 ikasturtetik 2022-2023 ikasturtera 917 lagunek hartu dute parte EHUko Euskara Zerbitzutik irakasleen eta ikerlarien prestakuntzarako antolatu diren programa eta ikastaroetan. Horiek, 79.200 ordu batzen dituzte denetara, eta guztira 275.000 euroko kostua izan dute. Datu pilo bat eman dizkigute, ikusi ditugu bideoan, eta ze iritzi? Gorakada ikusten da, ez? Orduan hori positiboa da, gorakada izatea. Behintzat ez da jeitzi, gora goaz euskararekin. Orduan ona da. Bueno, gora jutea ondo dau, baino betikoa ez. Nik uste, balio do eskolako gauzak, uniko lanak euskara zitea, baino ez da utzi behar bakarrik eskolako lan bezala euskarako herramienta esan nahi dut. Euskaraz lan egitea unibertsitaten oso ondo dau, baina kanpo aldea baita aplikatzen jumargea ze bestela beti gehituko gea hor
muga baten eta ez lortuko muga hori gainditzea. Jakin behar dugu zein den haien helburua. Edo zergatik erabaki dute horrelako euskaraz inskribatzea, edo zergatik gazteleraz, edo beste hizkuntza erabakitzea. Ze, adibidez, esan dugu norbanakoek badugu pisu bat, baina baita ere EHU komunidadeak, ez? Eta segin dezake EHU komunidadeak euskararen erabilera hori bultzatzeko. Batetik nik uste gune seguru batzuk sortu, nun gune horietan euskaraz hitz egin nahi duen pertsona oro gustoa lasai eta seguru sentituko dan, esan edit. Euskara bultzatzea bai, euskaraz gauzak lantzea, ez dakit, ikasketa, gradu, kurtsillo eta bar euskaraz eskaintzea bai, baina gero lantzea behar da bezala eta ez lotzea euskara titulo joera batekin bakarrik. Eta Erika, esan dozu, 20 urte pasadozuz Madrilen, gero itzuli zara, galdu duzu pizka bat hizkuntza, eta sentidu dozu jendea malgua izan dela zurekin, edo epaitua sentidu zara? Nik uste dut nire burua epaitzen dudala gehiago jendeak baino, nik nahi super gogorra nirekin. Eta hori da impostorearen sindromea daukat, euskara hitz egiten dut eta esaten dut zergaitik hitz egiten ari naiz hau nik txarto egiten dudalako. Jendea malguagoa da nirekin, ni baino. Hori izan da nire. Nik txarto, eta EHUn super ondo izan da dana. Eta txarto nengoenean esan nien, apuntatuko naiz programa batera, eta apuntatu naiz Zuzen Plus programara. Naiz bederatzeun eta 17 lagun haietako bat. Begira! Agian 18 naiz, baina buenoan nago. Gero ere bidean ikusi dugu, ez? Irakasle batek esaten eban. Euskararen zuzentasuna eta horreri erreparatu behar diogu hor ere badago debatea. Malguak izan, ala ez. Zuek uste dozu malguak izan behar garela, ala eskatu behar dela euskara zuzentasun bat? Nik uste bai eskau behar dela zuzentasun bat, baina bakoitzei bere puntun. Ezin dugu eskau euskaraz ikasten nahi den pertsona bati, ergati guztik ondo esatea, aiotz guztik lehenengon ondo esatea, bai, euskaraz ondo dakin batek, bai eskau behar zaio nik uste euskara ondo itea, ze bestela, baina... Non jarriko dugu lan hori? Horreri neurri zertzi gatza da. Claro. Ligatzean edo maitatzean euskera bai ala ez? Zailago. Ez. Depende. Depende zer? Neskaren zera, hizkuntza. Segun. Nire kasuan asko ez. Segun, ze pertsonakin bai. Aldan guztia. Jendeak ligatzean ez du euskarara jotzen, normalen. Gradu bat ikastan euskera bai ala ez? Bai. Enun aukerarik izan, baina bestela bai. Bai. Pintxopodean euskera bai ala ez? Baita ere. Bai. Ez. Gehienetan bai. Bai, nik uste dut, euskaraz praktikatu behar dela, dena den ez daukago iturarik. Lana bilatzean edo lanean euskera bai ala ez? Euskaraz beti errezago eta erosoago. Bai. Hemen batzuei kostatzen zaio. Azarretzean euskeraz bai ala ez? Normalean erderaz, bai. Noiz. Batzutan. Bai. Ez. Zergatik asarretu ez? Ez da hain fuerte sonatzen. Nik uste nola itxarrak dira nola mas light. Ez nahi sentitzen nola inbeste indarra dutenik. Itzen nahikoa daukagu euskeraz esarretzeko? Bai, nik uste dut egon badaudela. Kontua da erabilera. Eta nolabait zabaltzea. Bermatuta dago euskaraz hitz egiteko aukera hemen kampusean, adibidez. Bai, ez gaitik ez. Erderaz erantzungo txue igual, baina zu jarraitu euskaraz egiten. Zure eskubidea eta... Bai, baina... Hori litxeken neurri bat, ez da? Zorrastasunek gitzeko, euskariaz. Bai, baina nik uste euskaliztunek gehala oso erreiz jotzen deunak erdera aldatzea. Ni lehenengoa, Nik lehenengo hitz euskaraz zengo izut beti, baina ez duk erantzute bai azu erderaz. Erdera pasauko naiz, nahiz eta ni sentitu hain eroso eta hain gustora. Baina ez dakit, igual malgu bienez zentzu hortan. Horrekin lotuta, uste dozue Bizkaiko kampusa dala arnazgune bat? Ez beti. Teorikoki bai, baina praktikan ez. Ez izan barko litzateke ez, Euskal Herriko Unibertsitatea. Bai. Euskaren arnazgunea, baina... Eta ze zentzutan, ez dozue hori ikusten? Klasea bukatzen den momentun, pasiotan gehiena euskera hitzen dela, hasteko eta behin. Eta kanpoan, esan nahi dut, idazkaritzan EHUko langileekin, edo zerbitzu guztiak euskaraz berbatuta daude? Berdin, teoria bai, praktikan ez. Nei gertauzat telefono die batin idazkaritza, matrikulakin arazo bat dauketelako, esan lehenengo hitzenik euskaraz, haieke bai, nik azaldu, eta haiek esan, mesedez, hau dan erderaz, saioaz du erderaz, ez dut ulertu.
Eta, idazkaritzan ematen baiazu aukera euskeraz hitz egiteko eta komunikatzeko. Zuei gertatu zaizue olakorik? Niri bai. Gaur bertan hiru lan eukin dotaz, parkatu, Ez. Hiru lan eukin dotaz, da hiru dei indotaz, eta euskara zein dute hasikerie, jak euskaraldian gauzen, euskaraz egin dut. Eta ez da tenien erantzuna lortu, erderaz egin dute jarraien. Ja. Eta beste batzutan joanaz igual konpoketa bat egiten, eta irakasle bateri esan euskaraz, nire euskariagaz, eta zebe ulertu bez. Eta euskene, ordan batu beraz hitz egin dut, eta ulertu dozt. Eta ni oso ondo eramaten dut hori, ze ganera hori da politxena, batua da no batzeko, ez da? Hori da. Bai, esango nuke, adibidez, zuok ematen diguzuela aukera euskaraz hitz egiteko. Baina da, pertsonaren planteamenduaren arabera. Zer egin dezakegu guk kampusa arnazgune bihurtzeko? Praktikan jarri. Erreixa emateo, ez da praktikan igual oso erreixa, baina bai, saiakera batin, aldekin batin danak. Danantzako leku seguru bat izatea. Ez dakit nork izango duen aldaketarako giltza, baina badakina da aste honetan zehar Euskaraldian zehar 11 ekintza egin direla, eta Euskarari gure ahoak eta belarriak eskaintzeko pres ibili garela. Uste dut Amaiak kronikatze batean laburtu dizkigula egin diren ekintza guztiak. Abenduak 3 euskararen eguna, lehenago euskaraldia, baina EHUk zer antolatu du Bizkaiko kampusean? Azaroak 18an euskaraldiaren hasiera ekitaldia egin zen, argazkiak, bideoak, badakizue, hasiera ekitaldi guztietako gauzak. Egunetara azaroak 23an ODS irrati saioa egin zuten Hezkuntza Fakultatean euskera eta akademia mintzagai izanik. Hurrengo egunean soziolinguistika klasteraren solasaldia. Bertan aipatu ziren fakultatetako euskeraren erabilpenari buruz ateratako datuak. Badakizu, zenbat euskera, norekin, nortzuk zenbatek, zergatik. Azaroak 29an euskera EHUn aritu zindar berritu izenburupean bai inguruan delatu zuten Bizkaiko kampusean. Abenduak batean euskera azentuekin mai ingurua izan zen Laboa plazan, eta ze berezi du ekimen honek, naiz eta euskera egin partaide guztiek, bakoitza munduaren punta batekoa dela. Eta bukatzeko urtero egiten den irrati maratoia izan genuen. 70 ikaslek hartu zuten parte. Landutako gaiek hurrengoak, berdintasuna, desgaitasuna, migrazioa eta euskara. Hauxe urtegungari dagokionez. Gogoratu, euskera eta euskaraldia garrantzitsua dira, baina euskeraz 375 egunez aritu dira. Ekintza pilo bat indira, honek guztiak esperantza eman barko liguke, ez? Edo zer, Fernando? Beste baterik galdetu mesez. Nire pasatzen jazu gora. Ez dut ikusi kintxarik eta? Ez da itxe, igual lan asko egin dut edo... Egia da baita ere bestalde, hizkuntza hegemoniko handi biren erdian bizi dela euskara, bi erdara handieren erdian, eta ingelesak ere, gainera, gero eta leku handiagoa du gure bizimoduan. Orduan, aro globalizatu honetan, gizarteko zein funtziotarako baliatzen dugu euskara. Nik uste, lehen esan bezala zoritxerrez gauza ofizialetako ibiltzen dela gehien bat euskaraz, euskara. Nik uste, inbar dela euskara erabatea bestea pixkat normalizau. Ez da lortuko nik uste Euskal Herri euskaldun bat lortzea, euskaraz harremantzea. Normalizatu. Normal eta patekotasunen euskaraz hitz egin hastea. Eta ez erdera jotzea. Eta arlo guztizitan, ezta? Bai. Eta ze ondorio aterako zenukete mai inguru honetatik? Ondo gazela, baina beti indikela zerbait gehiago. Erabili beharko genuke, ez bakarrik klasean, baizik eta ateratzen garenean, pasilora, korridorera, azkenean erabiltzea ere. Eta hori jarraitu da, euskaraldiak ematen digu euskaraz egiteko bermea edo oportunitatea. Ikusten duzu txapatxoa eta esaten duzu hau bizi edo belarri pres bada, nik euskaraz egingo du. Aipatu da Euskal Herrian ez dagoela euskaraz euneko unean aritzeko bermea. Hala dala uste duzu? Euneko unean aritzeko bermea ez daula, bai. Baina baita usteet, euskaraz hitz egiten ez duen jende asko justifikatzen dola bere buru esanez, bere ingurun ez daula euskaraz hitz egiteko aukerek. Baina nik uste beti daula norbait euskaraz hitz egiteko, eta bateze, hemen kampusen. Bermea ez badago, baina aukera bai, ez da? Osea, egin dezakezu euskara beti. Azaroan eta 9an Bizkaia aretoan egin zen ekitaldi baten berri eman nahi dizuegu. Adi.
Arituz, indar berrituz lelopean, euskara sustatu eta indartzen duten unibertsitateko eragile ezberdinei omenaldia egin zitzaien Bizkaia aretoan azaroaren 29. Gainera, solasean ibili ginen hizkuntza ohiturez eta unibertsitateak euskararen garapen eta sustapenean izan duen paperaz. Nik Iruñako naiz, eta Iruñan ez da Bilbon bezala edo beste leku batzuetan bezala. Jendeak ez du hainbeste hitz egiten euskaraz, baina bai egia da saiatu garela lagunen artean askotan, eta azkenen hitz egiten dugu euskaraz. Orain ja unibertsitatean euskaraz hartut nire gradua, eta batez ere hor hitz egiten dut euskaraz, batez ere nire graduan eta nire resian dauden kideekin. Prozesua oso gogorra izan da, zaila, baina aldi berean oso polita. Nik beti pentsatu dut, adibidez ezkerraldean, egin behar dugun lana zuzendua izan behar dela euskara ateratzeko ikasgeletatik. Ez naiz hitzeeten ari unibertsitate mailan, baizik eta ikastetxe mailan. Haiek ikusten dutelako euskara peaje bat bezala. Hasi gara sortu dugun kuadrilladero ni agur esaten, eskerrik asko Álvaro, Erika, Fernando, Leire gurekin egoteagatik, eta zuen gogoetak eta bizipenak gurekin partekatzeagatik. Eta, ja bukatzeko behar dugu titular bat. Nire titularra, agian zorienekuak izan behar garela, hizkuntz berezia dugulako. Euskara gure baitan dago. Guk ez badugu lantzen, ez du inore egingo. Fernando. Euskara zain esketino, dan ondo. Eurrera. Leire? Ez ezagun utzi gure altxor preziatuna galtzen. Honekin agur esatea besterik ez zaigu geratzen, eskerrik asko pantailaren beste aldean egoteagatik, gurekin edukiak partekatzeagatik sareetan, eta egunez egun euskara indar berritzen laguntzeagatik. Segi arnasguneak sortzen, agur eta ondo izan. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait